Oner, sartu gara. Zuzenean gaude, bai. Bai, zuzenean gaude. Bueno, segituan aurkezpenak eta Bai, bagoaz. trumparoan, venga. A ber. Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu eta ostegunero bezalaxe prest ditugu sustatuko lagunak. Irrati bidez entzungai eta Twitch bidez ikusgai. Bagoaz ongi etorri ematera Luisio Fernandez egunon, Luisio? Bai, egunon. Zer moduz? Bueno, joan dan astean albiste bat iragarri genuen, bueno, Bai. genekiko zela Donald Trumpek aginte hartuko zuela, eta Mhm. horren bezperetan, zalantza bat zegoela esan genuen. TikTokekin zer gertatuko zen Hori da? Bai. estatu batuetan. Mhm. Iritsi izan agindua TikTok istekoa. Auzitegi gorenak hori erabaki zuen, Bai. larun batean, uste dut. Mhm. Edo ostiral iluntzean. Bai. Igandean itxi egin zan. Estatu batuetan, hemen Mhm. ez du eraginik izan kontu honek, oraingoz. Bai. Baina, hurrengo egunean zan Trumpen agintaldia, eta Mhm. Trumpek agindu bat sinatu zuen, ez dakit lehenengo egunean, lehenengo orduetan edo hurrengoan. Bai. Eta astelehenean bertan, berriro ireki izan TikTok, Mhm. baina ikusteko dago zer ematen duen horrek. Mhm. Ez luzapen bat izan da. Hori da. TikTokek isteko debekua dauka auzitegiek emana, alternatiba bat zen saltzea, asteburua baino lehen, eta Mhm. horren luzapen bat dekretatu Trumpek. Nik ez dakit Vale. legezkoa dan ere, zalantza batzuk daude, ea legez kontra epaitegiek esan duten gauza bat egin note Mhm. presidenteak eta, bueno, ematen du Trumpek bula daukala edo zer egiteko, eta, bueno, luzapen bat egin du, baina, luzapena da, luzapena, ez dago beste aldaketarik Mhm. panoraman. Txinako zerbitzarietan dagoen gauza bada TikTok, Mhm. eta Trumpek esan duena, ea erosle bat aurkitzen Agertzen. duen. Aurreko, Epe honetan, eroslea agertzen dan, edo negoziaketak bai, egiten dituzten, edo... hori da, Mhm. baina erosketarena lehenago ere egonda. Bai. Eta gainera ez da merkatu librean esan dezagun Aha. bitedan izeneko enpresa batena da, eta nik saltzen dut, eta zuk erosten diazu. Arauen, Txinan dauden arauen arabera, enpresa batek atzerrian zerbait saltzeko, gobernuaren baimena behar du. Hori da. Eta orduan, alternatiba izan daiteke, edo, asteburu arte zegoen berdina, luzapen Mhm. bat. Edo saltzen dute, eta ikusiko da, edo itxiko da berriz ere. Eta Mhm. saltzearena, Trumpek esan zuen, gustatuko litzaiokeela, hipotesietako bat hemen aipatu genuena, Elon Muskek erostea. Erostea. Bai. Eta, bueno, Bi egun karguan eta zen nolako bai, bideo, panorama... eta gehiago, ontsi Vale. kontatuko, ontsi sartuko gara, albistea, Bai, baina gero, bai. TikTok adibidez hemen gaztegoentzako sare sozial bat da, badu bere garrantzia, baina Amerikako estatu batuetan adibidez TikTokeko edo TikToketaz bizi dien jende asko dago. Hala esaten omen dute. Bai, ze han bideok, igotzen dituzun bideoak eta segun zenbat bisita dituzten eta zenbat like dituzten eta lakoak, monetizatu egiten da hori Hori guztia. da. Orduan, pixkat, Eta erabiltzaile kopurua da 170 milioi pertsona horregatik. ikusten dituztela TikToka Mhm. bideoak. Bai. Kopuru handi bat da. Mhm. Baina aldi berean, Trumpek nazioarteko politiketan esaten du, mugasariak edo arantzelak esaten dian horiek, Bai. esarreko dituela, honi besteari eta Txinari esan du, oraindik ez du sinatu hau, baina produktu guztietan 10%ko mugasari bat Mhm. ezarriko diola. Orduan, Txinak ze gogo izango du Txinako gobernuak gizon honi Bai. hori negoziatzeko zerbait izango da, TikTok versus mugasariak.
ez zait iruditzen. Ba, pentsaz, Ez dakit, ze baina, panorama, bai, Txina herrialde aberats bada momentu honetan. Bai, Txinako gobernuak bertako enpresa handiekin ondo konponduko da, baina dan erraldoiarekin, bitedanzek merkatu hori galduta ere, merkatu handiago bat dauka, adibidez, Indonesian, bai. Mhm. estatu batuetan baino. Eta Txinatik ere, Txina dela beste mila milioi pertsonako Mhm. herrialde bat, naiz eta ez egonain teknologizatua, baina, bueno, eundak, ia guzti daukate internet ere, Txinan, Bai. hoi Indian barkatu, eta handik ere, bueno, beste asunto politiko bategatik handik ere kendu zuten TikTok, eta TikTokek jarraitu du. Eta nik uste dut, estatu gaturik gabe, ere jarraitu dezakela enpresak. Eta Hmm. enpresa hori gabe, ere jarraitu dezakela Txinak. Hori da, Ze, bai, bai, bai. eskala haundia baldin badu TikTokek, Txinak haundiagoa du. Mhm. Eta, Bai. eta 10%ko mugasari bat nazioarteko merkataritzan ere oso handia da, oso Bai, oso bai, bai, oso bai, bai. handia da. Mhm. Eta gainera estatu batuetarren poltsikotan eragingo du. Mhm. Txinako esportazioak garestitzen badia, Txina gutxiago esportako du, baina iristen dana ere, bueno. Zer emango duen, bai, ikusteko dago. Eta Hori. kontu horrek, epe bat dauka, gero, igual beste epe bat emango dio, ematen du laster ikusiko dugula, edo ez. Eta, Ez da kontu bakarra, ez, Luistxo. ez da kontu barra. Hau iragarri egin genuen. Bai. Genekin izareko zala, eta, bueno, besau gertatu zeteke. Baina, gero, Mhm. kargu hartzean ere, arreta deitu zuen, lehen lerroan, ez bakarrik egotea Musk, ze Musk bakenekin kanpainan egin du oso, Bai, egin bai. zuen, Babesle oso ofizialetako. ere ondoan, eta ja kargo bat ere badauka hor, ez dakize Mhm. atal, baina Muskez aparte zeuden Facebookeko Mark Zuckerberg, politika fatxoso bat iragarri zuena Bai. bi astebete lehenago, Bai. Amazoneko burua, Jeff Bezos, beste arrain potolo bat, eta gutxiago ezagutzen dugu Sundar Pichai, Mhm. eta Googleko gaur egungo burua, ez da fundatzailea, besteak Hori bezala, da, edo bai. beste erabateko buruzagi bat da, fundatzaile bat baino gehiago, baina bera ere hor zegoen, ez zuten horrela eskuekin amen erreberentziarik egin, baina ia. Hori da, bai. Eta, bueno, pues, hori deigarria, eta gero, beste gauza bat sinatu zuela urrengo egunean, agindu bat, agindu bat, kasu honetan, ekimen bat Bai. iragarri zuen, adimen artifiziala bultzatzeko, ez daki zenbat zeroko milioika dolarreko, bueno, kopurua, hor dago, artikulu Artikulu. esango dugu. Mhm. Eta Stargate deitu dio, pelikula bat zen hori, hola. Bai, bai. Batzu munduan, planeten artean bidaiatzeko, bueno, izen hori jarri diote, eta hor, bere ondoan agertu ziren beste interneteko aspaldiko beste bi magnate, Larry Ellison, Oracle enpresako burua, eta Mhm. Masayoshi Son, dala Japoniar bat, baina multinazional bat dauka, izenekoa SoftBank. Eta haien Mhm. ondoan, OpenAI eta ChatGPT-ko burua, beste oligarka gazte bat, egia esan, Zuckerberg eta Musk baino bastante gazteago, eta Sam Altman duena Mhm. izena, eta, bueno, orduan oligarkia teknologikoak eta Trump oso lotuta egongo dirala, Mhm. eta hitz egingo dugula horretaz. Eta, Beste bueno, egin duten beste adierazpenen bat bai hauek, pertsonai hauek, esango dut, bai. dela berriz ere ilargira iritsiko direla, Luistxo. Bueno, harrapatu eta pasatu, nahi du ormaiztegiko Bai. txakurra egin. Ilargira eta Buel buelta maite zaitut, ez. Ilargira eta Martera. Egia esan, joango baiz lira eurak pertsonalki, Musk eta ondo, bai, joan, behintzat, eta buelta ez. Bueno, baina bai, bai, bai. egia da, beste albiste teknologiko bat, bultzada hori emango dutela, Mhm. bueno, pues, euskalo, enpresari horietako batzuek dauzkate espazio enpresak. Bai. Elon Musk dauka Mhm. SpaceX izeneko bat, eta Jeff Bezos Amazonekoak dauka Bluebird izeneko beste bat. Mhm. Bueno,
esan nahi duene, horiek ere diru mordoa jasoko dutela, Hau, beraien lanak aurrera erauzteko. laguntzaren truke eta espazioko koeteak ikusiko ditugu egongo dira batzuk. Mhm. Bueno, eta honekin batera, teknologiaz aparte, ari da, espero zitekena, agindu zuena egiten, Trumpek. Woke esaten zaion, edo aurrerabidezko, edo ikuspegi progresista bat daukaten neurriak atzera botatzen, eta hor, artikulotxo bat gehitu nahi izan nuen sustatura, hitzoietako bat zer den, dei. Deia bezala, baina siglak dira inglesez, dei, esango dut, hemen daukat artikulua, diversity, dibertsitatea, aniztasuna, equity, ekitate edo berdintasuna, inclusion, inklusioa. Eta da, talde, gutxitu, pertsona, individualki diskriminatua izan daitekena egoera batzuetan, eta halako dei politikak dira pertsona horiek lan munduan, erakunde munduan, egituretan eta lanean bereziki integratzeko politikak. Diskriminazio positiboa baino pixkat zabalago, egoerak berdintzeko, kontuan hartzeko ikuspegia kudeaketan eta antolakuntzan, eta da, esan dezagun, urteetan zehar, hamarkada pare batean gutxienez, garatu izan den politika korporatiboen multzo bat, ez da gobernu politika zara, baina estatu batuetan, gobernuak berak ere maila federalean ezarri zituen alako politika asko, eta enpresa asko. Hori orain anatema da, eta, ikuste dut termino hau ikusi ingo dugula, dei delakoa, ez bakarrik ingelesez eta estatu batuetatik datozkigun albisteetan, baizik eta inguruko hizkeretan ere ikusiko dugu, presioa dut, gudu zelai kultural, sozial eta politiko bat osagarrietako bat izango dela, eta, sustatu ez da albistegi politikoa, baina, saiatzen da gauza berriei eta begiratzen, nola bait, eta zentzu horretatik, iztegira gehitu dakiguken kontzeptu bat izan daitekela. Woke delako zera, orain dela 3 urte ez genekien, zertzan, eta, oin, ez dago bertso saiorik wokismoaren aipamenik gabe. Bate hongo da, barkatu. Esan nahi dut, iztegian sartu zaigula. Akaso beste hau ere. Hori da. Eta, horren arira aipatu, ja hasi dela zentro guzti horiek isten, eta berak aipatu duela da erradikala, hemen Instagramean bidez jasotut informazioa, baina erradikala eta desprecio de dinero bezala, berak aipatu duela. Eta isten hasi da, eta jende guzti hori kalera. Eta, egunetik egunera gaur beste neurri batzuk, eta, gero eta zatarrago. Beste saio bat dugu, Planeta Berdea deitzen dana, ekologismo positiboa lantzen duguna, eta horre aipagai, seguro. aste honetan ere hitz egin dugu. Beste neurri batzuk ere hortik joan dira. Babes, transizio berdea, guzti hori, pikutara, eta guazen, etorkizunik ez palego bezala, hori da. Petrolioa erretzera horrein. Hori, kontu hau. Saio horretan gure adituak esaten digunez, zuloak egitera, zulo gehiago, eta petrolioaren inguruan, ez? Eta, Trumpen handikan ona etorrita, albistetako bat izan da ere pixkat honekin lotuta dago. Eta da, Tokikomek, euskarazko edabide lokalen, tokiko edabideen sariak, lotuta dago topagunea zenarekin, orain taupa mugimendua deritzo, horren edabide sare horrek, ez dakit danak erakizuten ja Twitter ustea, batzuek goienak erabaki zuen bere garaian. Aipatu genuen gure. Aipatu genuen hemen, baina, orain, utzi zutenak edo beste batzuk oraindik limboan daudenak, danen artean sortu dute Mastodon sare bat eurena. Erakutsi egingo dut unetxo bat.
Beste artista atzo bere sare sozialetan partekatu zuena ere, Olatz Salvadorrek adibidez, Bai. esan du. Lehen Twitter sare sozialeko kontua itxi dut, ageriko arrazoiengatik. Nahi duzuenentzat hemen nago. Eta Vale. jarri zuen lantze bat eta hola, eta beraz egon aipatu genuen Bluesky, Blue beste Sky, bai, Bluesky, hori. hori, Aha. bere Bueno, sare sozialetan. Bai. bueno, hemen daukagu albistea, tokiko medabideek irakusten nahi naiz Mhm, Twitchetik, hori da. tkm.eus. Eta klikatuko dut tkm.eus honetan, Mhm. eta azala utxik balego bezala. Aha, Sortu kontua, klikatuko dut, sorpresa bat hartu ezake, erabiltzaileak, junda honetara sortu kontua, eta, tokikome eus kontuak sortzeko aukera mugatua da. aha, vale. Sare sozial bada eta ezin dut izena eman. Bueno, ba, azalduko dugu, atzera egingo dut, Mhm. eta zuzeneko jarioak izeneko gauza bat dago, eta ikusiko dugu hor daudenak dirala, bai, hemen badago jario bat, hau da, ikusi dezakegu nork kultura goienak zerbait botatu du, oinatiko kontua dago, Mhm. goiena gehiago, iruka dala Uribe aldeko edabide bat Bizkaian, Mhm. Txipitxaka Nafarroa iparraldekoa, ikusten dut. Bueno, hor daude kontuak. Orduan, kontuak sortu daitezke, edabideek sortu dituzte toki komikoek eta kazetari batzuek ere bai, adibidez toki komiko koordinatzaile Jose Rojasek Bai. badauka kontua hemen. Kontua da, hauek Mastodon dan Fedibertsoko federatutako tresna dan bezala, Bai. hauetako kontu bakoitza jarraitu dezakezuzuk. Ados. Orduan, sartu dira elkarrizketan. Zu ezin zaitezke TKM eusen sartu, baina anaitze egunen baten Mastodonera apuntatzen zarenean, jarraitu ahal izango duzu tokikomeko edozein kontu, bueno, nola, hasi lehenengo egunean etzan enteratzen, baina bigarrenerako ikasi daiteke, Ja, bai. orduan, erantzun diezeokezu, kontxo, esaten duzuen hau, ez dago zuzen, bueno, ego bai, zei deia ona iruditzen zidan. Bai. Erantzuna baita sartuko da zerean, elkarrizketan, eta zuk ikusiko dituzu, tokikomiko ez, igual ez dituzu, herri guztienako kontua jarraitzeko, bueno, igual masokistaren bat badago, baina Bai. no, normalagoa da, hemen dauden kontu guztietatik, batzuk izatean, batzuen Bai. interesak, beste jarrak, Mhm. igual edabide bat eta pertsona batzuk, edo kazetari bat, eta orduan, Bai. beste medioetatik egiten da jarraipena. Mhm. Eta bueno, pues horixe da. Hau? A ber, ondo ulertzen dudan, Hau da, Tokikomek sortu du, esango dugu, Mastodoneko itxura duen antzeko bat. Itxura du eta da. Vale. Mastodon da Mastodonetik software libre bat instalatzen dena instantzia desberdinetan. vale. Mastodon.eus da, Euskaldun gehiena dauden, mastodontista gehienak gaude Euskaldun Mastodon.eusen. Baina badaude batzuk beste Mastodon espainol edo nazioarteko batzuetan. Eta tokikomak gehitu beharrean Mastodon.eusen sortu dute tkm.eus. Vale, ados. Baina beste edozinetatik jarraitu ezakezu. Vale. Beste edozinetatik jarraitu ezakezu, baldin eta txintxo portatzen badira. Uste dugu txintxo portatuko diela. Ze, Mastodonen federazioaren kontu honetan, eta nola softwarea norberak instalatu dezakeen, Bai. fascista batzuek ere instalatu zuten, egin zurten GAP izeneko euren sare propioa. Baina, Bai. haietako kontu guztiak esan dezagun zerbitzariek debekatuta dauzkate. Ez dugu horko edukia ikusi nahi, eta orduan muskek sortzen baldin badu ere Mastodon bat, Vale. software librearen gakoa hori da, zuk instalatzen duzu eta instantzia bat sortzen duzu, eta Elon Musk jarraitzeko gogorik ez dago momentuz Mastodon Bai. Euskaldunean. Baina TKM-ekin ez dago problemarik. Eta beste munduan dauden beste zerbitzarietatik ere, jentea jarraitu ezakezu normalean, baina, bueno, beste fascista horiek GAP zeudenak, bueno, bestitugu ikusten, eta
pertsonalki jarraitzeko gogorik ere ez diaten ematen, ze, Mhm. bueno, ikusi du nondik nora joan, sare sozialen kakaztea eta usteltzean nondik nora joan, eta, bueno, Mhm. pues hori. Mhm. Bueno, Moztu dizut, ezta? Nahitzen, zerbait ez, esan behar gehiago honetaz. Vale, ez, hori. ez, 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 Hori da. ondo, Ez bakarrik itxura duela, baizik eta dela. Mhm. dela mastodon bat. Hori da, Gertatzen bai. dena da, mastodon.eus, euskarazko mastodona izatearekin, izena ere hori du, ez? Baina esan beharko genuke, dala mastodon.eus, beti esan beharko genuke abizenarekin, ez? Mhm. Ari baldin bagara, instantzia jakin batez, hori da. Hori da. Ba, ulertuta, Hori Luisio. Eta hementxe jarraituko dugu. Euskal bai, Wikilarion, Wikilarion topaketa dagoelako. hori da, datorren larun batean, etzi, beste albistetxo bat, nobedade bat daukalako Euskal Wikilarien elkarteak, Wikipedia osoak hogeita bi urte edo bete ditu, edo lako zerbait. Mm. Eta, bueno, urtero Euskarazkoak kudeatzen du Euskal Wikilarien kultura elkarteak, Bai. eta, bueno, elkartek egiten duten urteko batzar hori, pues, beti egiten da, ez? Eta hori egin behar izaten da, baina aurten, lehenengo aldiz, elkarteak erabaki du, Euskal Wikilarien topaketa deitzea. Vale. Lehenengo izango da, aktak eta hola, eta hori ere irekia da. Mhm. Orain, bozketa emateko orduan, edozein wikilari hurbildu naiteken zentzuan, Mhm. edozein wikilari hurbildu daiteke, baina, bueno, bozketa batzuek egingo dute. Baina gero, osatu da egitaraua, ikastaro batzuekin, autoformakuntza, gure burua formatu ezagun wikilarioak. Vale. Igual elkarteko bakarrik azaltzen gara, zen ibanoa. Gauza bat, ordu betetxoko tarte bat nik beteko dut, beste gela paralelo baten, beste gauza bat dagoela, nik wikidata azalduko dut, gauza apasionante bat, aber, hiru edo lau entzule ditudan, bueno, Kontatuko dugu, bai. horixe. Ez dakit denporari dagoen izena emateko, edo hurbiltzeko, bazkari bat ere egongo da tartean, goizez lehenengo orduan batzarra, eta goizean bertan hasiko dire hitzaldi horiek, gero bazkaria eta arratzaldean oraindik eta gehiago. Eta hau izango da, Eibarren, UEUK handaukan ikastetxe nagusian, Markeskua jauregian, larun bat. Hori da. Eta, bueno, gure kolaboratzaile izan zena ere bertan egongo da, Marisa, Barrena. Bai. Zuekin kolaboratu? Bai. Da, 15 egunetik eta emakume wikilarien efemerideak aipatzen genituen. Wikilarien presidenta da. Bai, bai, Presidenta eta erregina. Eta bai. Bai. beste ona ere bai, guzti ona. Horixe. Bueno, Luis, hementxe amaitu du gaurko tartea, eskerrik asko. Eta izango dugu, albiste gehiago eta kontu Munduak gehiago. irauten badu datorren aste arte, espero ezagun. Bai, bai. Ondo izan, aio. Agur.